Bai, Xabier, azkeneko galdera. Eskola Autonomia Elkarteko nekazaritza, abeltzaintza eta elikagaien kontxilaria izango bazina, zeintzuk izango lirateke proposatuko zenituzkeen lehen ideiak edo pausoak? Nik ez dauke kapazidadik sailburu izateko. Por lo tanto, ez de burue nekatu. Galdera ohiko, nik elkarrezketatu egiten diet, eta asko horrela erantzun zen diate, nik galdera egiten badut, hori, auker hori dagoelako da, ez da? Ja, baina nik argi daket, nahi ez dela hori proposatuko, por lo tanto, ez de buru erekatuko. Baina ez da, hola, imaginatu zerela, asesore inguruko asesore kontxelariaren aidekatu adibidez, Amaia Barredok zuri deitzen dizula, ez egizango egunera, baina azien bi aldiz, hiru aldiz, Xabier nola ikusten dizu, zer sektorea nola ikusten dizute, zer paso emango zenik? Gertutasune. Gertutasuna, ez? Gertutasune. Gertutasune gehiago, eta entzutea gehiago. Gehiago entzutea. Eta gehiago entzutea ez da pertsonen aurren jarri eta esan behar duzunak esatea eta oído kozina eta ospa. Entzutea. Entzutea eta gertu egotea. Hori bakar. Eta zenbat gogo eta interesgarria eta zen dira, nire gonean gaunitzen entzute goen dela 5 urteko elkarrizketen gogoetak, eta zeu, goen dela 5 urte, ekartu ginen Tolosan, eta nintzen berriro ikusten elkarrizketa, eta zenbat gauz interesgarri esaten dira elkarrizketa guztietan, ez? Bai, baina esan ez, nik faltan botatzen dut hori, zerte esaten batekin edo bestekin, baina bai, lehen esan da, administrazio jo bere karrilen, eta edori, eta ez detuzte, sektoreko ez eragilekin, ez partaidekin, gertutasunetik ote dien, ez dut ikusten. Ba, Xabier, eskarrik asko, 5 urte pasa dira, eta berriro elkarrizketen dugu. Hemendik 5 urte. Elkartu gara berriro. Eskarrik asko.